zidan lagun batek. Ia relax ez da zula bizirik salbatzen. Eta joder, Bueno, utzi dugu tarte luze bat, lako intro bat badelako. Introaren erdia utzi dizuet, hori ere esan beharra dago. Muturrez zerura Beleren disko berria kalean da, atzo matematika kaso izango zen entzuleren bat kaleran. Edo, bueno, espaldi mazinen zen, gaur hemen aurkezteko modua izango dugu, eta gurekin dago Bele bera, liderlanda. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Iker. Zer moduz? Ondo? Ondo? Pozik? Aste guztia pasadet urduri, gaizkiloite, betiko antxitatea, ez dut ikasten, edo? Eta hori zure buruari esaten diozula kantuan bertan ja aurrenekotik. Tia relax, bai. Pues obviamente, esan behar diodan zerbait nire buruari egunero. Ez dut ikasten. Bueno, baina hori ere bada ona. Esan nahi dut, gehiagizko presioa eta autoexigentzia ez da ona, baina ez pasenuke hori sentituko, akaso... Claro, bai, de hecho, hau izan da nere urteko lanketa garrantzitsunetariko bat, espektatibak nola saiatu jeisten, baina motivazioa jetxi gabe eta errendimendua jetxi gabe. Nik uste hor dagoela oreka bat bilatu beharra, nire kasuan nahiko zaila dena, ze motivazioa areagotzen bada, espektatibak ere areagotzen zaizkit, eta inevitablea da. Horrekin ibili naiz. Hori ez ederreza, Lanketa egiten, bai. Ulertzen dute, motivazio lan ondo egin duzunaren sentsazio hori, eta horre sortzu behar du, ni lan ondo egin dut, horta zenbaitzak ere alako izan behar du, ez? Ulertzen dute, horrek usten da gizartea bizitza, ez dela, justua, etxen. Justua ere akaso ez da hitza. Ez, baina, bueno, korrelazio bat dago motivazioaren da espektatiben artean, eta gero, lan gogorra ez da beti errekonpentsatzen, ez? Modu berean, baten gandik edo besten gandik, eta pues horrek ero eragin ditzake. Ez dakit, tristurak, frustrazioak, baina ondo nabil, egia esan, lanketa handia indetonekin, con lo cual, zehozen abaritu behar da. Bai, ziur baiatz. Eta azten duzu, erdifesta moduan gainera kantiskoa, esan edut. Izan zara zu kantuen sortzaile, hitzen sortzaile, bidean, Inigo Etxarri ekoizle moduan aritu dena, beste musikariren bat edo beste ere, bai, hemen entzuten dugun saxofoi jotzailea kasu. Ni gainera izan dela kantuen sorpresetako bat. Habitu? Disko ireketa saxo bat. Hau da, urteak horretarako ere eman dizuez harremanak egin, eta... Claro. Bai, fino dago, ez? Hori da, fino. Bai, fino, hemendik, fino, zuzara, bai. Fino izan da kolaboratzaile bakarra orain gontan, eta esango nuke etxarritan nitaz gain musikari bakarra ere, bai. Hori da. Bueno, gero MDJ taldea agertzen da. Bai. Hori, sorpresa esan utziko dugu, beraien identitatea utziko dugu misterio baten. MDJ taldea, hortxe utziko dugu. Bueno, sartzen da, lako filtratu azten da, ez, guztia, akopleren batera entzuten da, ja basua sartzen denean, 70 disko Motown soinu horretara goaz. Hala ere, hau, belarrian entzuten, eta esan nion gainera, etxarrirekin, eta, ez, nire etorrizia eta burura, baina ez erantzun, hau lidek erantzun behar diteta. Vale. Hor sartzen diren timbaloiek hasieran, I Follow Riversen zerbait badago edo, ez? Ostras, ez. Abesti hori asko zen zaite, baina, keba. Tututun. Bai, hola zan, hola da, bestia, ez dakit, ez dut inongo momentutan omenaldirik ez dago. Ez dut euki inongo momentutan abesti hori de referentzia moduan, baina egia da gogoko dudala, eta hortxe subkonsientean egongo zen nun bai. Begira ze, tututun, sartzen da. Lehen da bizikoan eritzen konturatu, Zekaro, ja basuak harrapatzen duenan, ja beste, esan beste movida bat. Motown soinu horretara, ez dakit horrela zegoen pentsatu da zure buruan. Banuen gogoa funkera gerturatzeko gehiago, funk eta disko
musikara, ez? Ze hor badago, ez? Bueno, oso antzekautasun handia dakate funkak eta diskoak, funkean hasi zen da gero diskora eraldatu zen musika mota hori. Ta nik gogo handia nuen 70 eta batez ere 80. hamarkadako musika omentzeko. Baina gaur egungo klabe batzuekin, ez? Pues hor midi asko dago diskoan eta dansera ere gerturatzen diren abestiak badaude. Orduan bai, gogoanekan biraje hori egiteko, eta batez ere disko egin nahi nun jendeak ondo pasatzeko. Osea, eta nik bai. Hori garbi zen neukan, ez da? Bai. Bueno, eta Super Marioren zer erentzuten da. Hori etxarri den gauza dira. Bai, gainera, esan behar dizut, zerbait esan zidal. Aizu, Super Marioren ez dakiz zer, eta nik. Oso ondo, nik esan, nire kante favoritoa Super Marion hau da, erantzun nion. Eta, karo, ez nekien zergatik ariote zen, ariketa entzuten den arte desadezu. Bai, bueno, azken bilen... Ari zinetela zerbait hor bentzat. Hori da, inigo etxarrieko izlea da, baino, eina handi baten sortzailea ere bada. Abestien autore ere bai, eta uzten diot askatasun handia baita ere, bere nahi dituen gauzak sartzeko, ze gehienetan asko gustatzen zaizkit. Asmatzen du. Hori da, bai. Bueno, izango dituz, talkak normala denez. Karo. Mugak zuk jarri barko izkiozu. Hori da. Zure proiektua da. Hori claro. Oso argi eduki behar da, ez? Eta hori ez da erreza izango, ez? Elkarrekin talde batean, kantak sortzetik, hau nire proiektua da izatera. Bai. Bueno, bera egia da, estudio baten lan egiten duen aldetik, boituta egongo dela, baina... Bai. Jarraitzen dugu ja beti modus operandi berdinarekin dela, abestiaren sustraia edo erroa nik eraman behar dut estudiora. Osa, ez dago ez da abesti bat, badago bat, baina gehienak dira nik abiatutako abestiak. Eta gero berak jarri dizkio geruzak, ideiak, norabideren bat edo erakutsi dit, mendik eramango dugu. Baina hasierako ideia neria izaten da. Bueno, hemen, intro, do yourself a la hil, deitzen den kantuan. Estenako zure txokoa topatu eta elkar laguntzea. Nik uste dut bi kontzeptu horiek direla, ez? Eta hor dagoela lanketaren zati bat, ez? Hau da, nire txokoa hau da, hortik gora egiten badut oso ondo, hortik bera geratzen baldin manaiz. Ba hori izango da nire txokoa, baina elkar lagundu estenan, eta hori, Bai. Egoeraren argazki bat, ez? Nola bitere. Hori da. Oso modu laburrean esaten deta bestian, baino bada hori, ez? Ideia elkarrekin, ez? Osea, DIY baino elkarrekin. Hau da, bakoitza berea, niri gustatzen zait filosofia hori asko, do it yourself filosofia, ze egiten zaitu zure gauzen erantzule, zure gauzen kontrolazuk daramazu, eta gaur egun eske, azkenean baita ere, gero itzingo dugu fanzinaz, baina fanzinean momentuaten esaten dut, eske kontua ez da DIY ala hil gustatzen zaidala. Osea, do it yourself filosofia gustatzen zaidala. Eske momentu hontan da edo hori edo ez dago besterik. Batzu ontzat, ez esan nahi dut. Itxoite malin badezu, disketxe batek, agente batek, ez daki zerk, zure karrera derrepente gailurrera eramatera, ez zoa zinora, hartuzuk, riendak ez, alak, eskerrik asko Latxalbador, hartu alak, eske joe asko gusten zait hori, eta eraman zuk, zure bizitzaren alak. Bai, ez da, egia da, esango dugu ez, gaur egun, ez da egintik bintzatorrela ikusten dut, izan diskoetxe, izan agente, izan promotora izan dena delako, erremientak direla gehiago, baina zuk mugitu behar duzula, ez baduzu zuk mugitzen, bueno, betikoa. Denentzako ere ez dituzte begiak izango. Claro, asko gera, putzu hontan asko gera. Eta gero ere beste ideia hori elkarrekin, ez? Elkar laguntzearen kontuan. Nik uste badagoela defizit bat horretan, ez da gezurrik esango, eta neri behintzat, igual momentu ematen faiatuko nun, o norbaiti utxe ingo nion, nik kontuatu gabe, baina normalean beti saiatu izan naiz, ez, elkarri laguntzen. Nik laguntza eskatzen, baina baita ere laguntza hori ematen behar duela usten dudan horri, ez? Eta garrantzitsua da. Bai, garrantzitsua da. Garrantzitsua da, ze bidean ikasi egin behar da, eta zuk zerbait ikasten duzu, beste zerbait ikasten du, eta partekatua denean kontua, beti ere, ez, errezago eta garbiago geratzen da, eta errezago ulertzen dira gauza asko. Ahotsak, denak zureak dira diskoan? Utzi pentsatzen, MDJ bai, koruak enduten. Esango nuke, kasu honetan,
baietz. Igual gero entzungo dugu zehoze, eta esango dut, ostras, ez. Esango nuke baietz. Ez, hori... Bueno, Etxarrik ere kororen bat egin du. Beti ere behar izaten egunetan koro espektro handi bat, eta hots grabetan ere egotea indarra Etxarrik sartzen ditu. Ba, ez da gela zure hotsa filtratuta, edo zure hotsa pitxaldatuta, edo lako gauzak ez da. Ez, saiatzen geha koroak nahiko organikoak izaten. Saiatzen, bueno, batzutan ez, batzutan efektua azpimarratu nahi izan dugu, eta jarri. Hori, entzuleari introtik garbi usteko, entzuten duen horretan, bueno, zerbait agertu edo desagertu edo egingo delako. Eta batean, bueno, introko ahots sampler bat entzungo dugu, hemen, Zefinin. Banik, jada ez da kizuna handiagoak ditugu patikak baino bihontzak ez du xamar dugu otzan trajea ambak esan zidan asko amestu aske bizitzeko Hemen da, venga, grazia egiten dizu. Ja bakizkizu korteak, Bai, batzuk bai. Gainera, bada, niri eramaten hau 2000 kantunak erabat, MTV. Piskat? Eramaten hau. Ba, liteke. Ni eramaten hau. Aha, bale. Eta besta gauza zu non kokatzen zaren. Bai. Bomboa beltzetan. Hori da, disko honetan desente ikusiko dugun gauzetako bat. Bai, beti ere musika beltzak dituen sinkopata aurreratzeta, eta pixkat juguete hori kenduta, baina esango nuke saiatu gerala abesti askotan mantentzen bombo beltzetara. Bai, eta bueno, esan dut hasieran bazegoela olako sampler bat, horra hots batzuk, jakineko nuke zer den, ze hasieran esango ditu zer usten nuen zela. Zer? Inork ez du beharren zati bat hartu, efektuak eta eman, eta erdi reverse batean jarri, eta baina esaten reversean ez zen horrela entzungo. Diozu, hasieran bele erraria hori? Hasieran entzuten den ahots hori. Bele erraria... Hori esaten du? Bele erraria erori zen muturrez zerura. Hasieran hori esaten du? Hori esaten du. Ez nez konturatu ere egin. Ba hori da... Kapa pilo bat egin genituen, baina ez da sampler bat, da momentu horretarako egin genuen, sortu genuen zatia, eta da Talkboxa. Talkboxa hor zegoen. Hor dago. Eta hor bakarrik, nik leku gehiagotan sartu nahi nuen, egia esateko, baina zaila egin zaigu instrumentu hori dominatzea. Baiz, oso zaila da ahoskatzea eta ulertzea zer esaten dezun, orduan. Edo Ritxi Zambora zara, edo... Hori da. Da, arek ere kontuz. Oso pendiente dakaz, asko gustatzen zait Talkboxa, asko gustatzen zait, asko. Sanik, momentu ondan, dakadan gauza pendiente ineetako bat. Baino oso zaila da ahoskatzea, dakazutu ahoan, babak erortzen zizkusa da, oso ortopedikoa eta pixat zikina. Eta hori, tardun Etxarrik azkenen ikusten ez genula lortzen ulergarri itea, eta de hecho oraindik ere ikustetzuk ez duzula ulertu. Ez dut ulertu, ez. Bueno, etzan asmoa ere super ulergarri izatea, edan mensaje kriptiko bat. Ados. Eta listo. Baina jarri zituen kapa gehiago nere ahots normala, gero beste ahots filtratu batzuk ere bai, orduan dira hainbat kapa. Baina orain jabadak zer esaten duen, hortaz urrangorako ez dago aitzakirik. Bi kantuetan, baxuak, ze desberdin dauden, soinu desberdina dute, baina ze presentzia duten. Bai, bajuak aurten disko honetan, kriston presentzia eta kriston kaina daka, eta bestela galdetu jozu Maria Antunez taldeko baxu joleari, ari dela izerdia botatzen. Sufritzen. Baina super ondo pasatzen, hori esan dit behintzat. Begira. Ba, ez gainera, ikasi beharko da, horrein, efektu desberdina ditu baxuak, kantu bakoitzan bere gauzak ditu, sonoritate desberdina du. Bai, bueno, hori diskoan, zuzenekorako ikusiko dugu ea dena soinu berarekin mantendu, garbi eta distor bakarrik jarri edo, bueno, jungo gai ikusten, hori oraindik garatzen dira. Claro, ze batzuetan ez, egiten duelako filtrazio moduko batzuk eta badaude, eta soinu oso espezifikoak dira, ez? Bai, baina hori gusten zaigu banantzea, hori da, diskotik zuzenekora nahi dugu, behintzat, Bai, ez da. Ez dorrintzea. Gero,
egin du, zuk esazu korteak eta hori dena, baina oso kurioso da nola egiten den zabaldu kantu erabat, eta berez ere itxi erabat. Ja, Hor, efekto sorpresibo egiten du, gainera, ez dakit tendentzia azkeneko urtetan hori ere bada, ez? Norbait ere klimaxera erabatera guazela ematen duena, klimaxa, pum. hori da. Nik, hau, talkoal, ni nahi nuen abesti bat, eta pare bat abesti daude disko honetan, baina honekin nahi nuen egin abesti bat, bueno, bere mezuarekin eta hori dena, baina baita ere ekoizpen aldetik nahi nuen eukitzea estribillo lehor bat. Osa, gogoa nuen hori egiteko. Ze poparen munduan, bueno, egin izan den zerbait da, estribillo antiklimatiko bat, ez? Osa, dela hori, pre-estribilloan zoaz eraikitzen, gora, eta erbente, xup, eta estribilloa da, bateria, eta bajua lehor, eta ahotsa. Eta hori nahi nuen egin. Egin duzu. Egin dugu, bai. Baina, 3 estribilloak desberdin daude, ez da? Hori da, gero graduazio aldatzen, pixkat igotzen doa intentsitate. Elementuak agertu, desagertu. Hori da, bigarren estribilloan gitarra sartzen da, gitarra funkia sartzen da, koro gehiago, bai. Bada, azkenekoan sinteak ere, bai. Xehetasunak, ez? Azkenean, bueno, hori ere, bazegoen simplifikatzea, baina ez. Zergatik. Bueno, hori ere etxarriri galdetu. Nik ere askotan, ni izaten naiz berari izaten diona simplera jotzeko, eta beak ez du nahi. Ados. Hori pixka bere tokea da ere bai, Kapa asko sartzea eta asko elaboratzea bestia. Bueno, kriston langile da bakizu. Bai. Eta gustatzen zaio dana nikelatuta ustea. Bueno, eta gero, aipatu behar, saxoaren soloa. Bai. Nik hasieran, claro, nik entzunuen endabizikoan ez nekien fino hortzegoen. Claro. Eta esaten nuen, joder, pentsatu nuen txarri eta bion artean nengo zen, eta esaten nuen, joder, teklatuaren sintearekin, liburtegi ona, baina ze solo komplikatu sartu dute hori, ez da sinisgarria, eta ikusten dut, fino dela eta esaten dut, wow, nola? Bai. Ostras. Fino, eskizrak bat da. Esto solo da, Bai, jo, eskerrik asko. Bai, esan dut. Bai, ni oso pozik gelitu nintzen, etorri zan egun baten estudiora, eta saxo, ondo esaten dudan, saxo altoa, bai, altoa ekarri zuen, txikiagoa dena, eta ze bestea, bera jotzen du tenorea berez, Ferminekin, baina entzun zuen abestia eta esan zuen, nik uste honek eskatzen duela agudo puntu bat hor, pina pixka botatzea, eta ekarri zuen altua, eta hor. Hori intzun, zatika, baina oso alare esatu, zati bat, hori improvisazioa izan zen. Eta, de hecho, beratzeon komentzituta, eta etxarreta biok, besedez, hori barrura. Bai, ze improvisanagatik ere, konstantzia, aizearen indarra, ez? Ze hori da, askotan, ez? Aizezko instrumentua da, birikekin egin behar da indarra. Hori da. Eta indarra mantentzen du, eta ostras, naizte impro bat izan, eskala... Da ez umezela, baina... Oina bertu zenekorako zengo deun, saxo horrekin. Kapa. Ja, ikusiko deun. Izan daiteke. Bueno, se fini. Hemen letran, saldi bat, oso nahi iruditzen, boloak ikuste espiritzi industriala bihurtu da. Total. Baina baita guretzako ere, esan jatez. Zurentzako kazetari moduan ere bai, imaginatzen dut, klaro. Bai, nik uste dut hori badela, ez? Eske musikari moduan da pasada bat, eta ni josaiatzen naiz kapa hori gainetik kentzen eta juten ja benetan disfrutatzera eta ikusle xalo ez jakin baten moduan, tio, baino ja nahi gabe astezea, hori da sinte bat erabiltzen da, zenbat gauzari dia disparatzen. Zakize eta, ikusitu zu argiak, ze guapo, galetuko diegu gero ze marka diren, osea, eske horrela, tio. Eta bai, abesti honekin nuen gogoa izateko abestia lai bat, dance estilokoa, pixkatidien, bueno, hori guztia, baina letra pixkat pesimista eukitzen, ez? Osea, tipo dantzan negarrez. Ados. Eta bueno, letraren nahiko azkarratea zitzen zegia da, olako pentsamenduak askotan ditu dela, pesimistagoak. Bueno. Asko gustatzen gurasoen bi mezuak. Nola baitere, batek animo, hartu duzun erabakiarekin dirudiez, nola baitere amaren mezua. Eta aitak, bueno, hemenengo gara, ez pada ondo ateratzen, lasai hemen gaude, baina berdin duze guraso, nork zer esaten du baino gehiago,
babes hori sentitzea. Claro. Nik uste dut hori dela horra, ez? Bai, Garrantzitsua. guztiz. Eta egia esan badira bi esaldi nere gurasoak errepresentatzen dituna, bata ama eta beste aita. Ama da beti, baina ez una bengan izurekin atope tal, eta nere aita oso ondo baina ondo pentsatu ez du, osea, oinak lurrean. Arrazionala, ez? Oinak lurrean, arrazionala, baino babes leku izan nahi duena, beti esaten didan alide, bueno, gu beti egongo gera hor, laguntzeko, eta beti, norbaitek eskaintzen badizu lan bat finkoagoa eta erresagoa, bazpare hartu, Ez, baina bi emezuek, eta ostras, bada, ez? Artista batentzako oso garrantzitsua dena. Bai, Ez, babes hori sentitzea. Egia esan sortea daukat. Tokatu zaizkidan gurasoekin, bai. Bueno, itaka asutan, tempoa behera. Eta hemen entzuten nahi dut entzuleak fijatzea, Kaxaren soinuan. Berrirere idatzi dut amestu dudana, lortu gabeko beste helburu random bat. Kosaldu artean pentsatu dut esan nahian, ea ni naizen ala mundu aurrera ez doana. Ni nahi dut altu egan egin, baina enaiz inoiz ateratzen. Gelati borrokak ondotatu erromen dira ametsak ere bai, txantxangorria naiz, gelako zapaian. Oh, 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 oh. Zerkentzen dizuloa. No, nik ez duzu galdera hori egingo, hori. baina baira, musikalki hainbat gauza daude. Hemengo ni hau, oa, eta gero, arrakasta, arapaladan, fonetika eta kantaera. Bi gauzak kantu honetan atentzioa ematen dutenak. Bai. Buelta bat eman diozu zure kantaerari, hori nire irudipena da. Bai, joe. Ez da rapera iristen, baino bainuen gogoa egiteko abesti bat boom bap estiloan, da 80 BPM, da boom bap puro y duro, berez, gero gehiago jantzi degula oso hip hoperoak ez diren gauza gehiagorekin. Eta baita ere soinua 80 markadara eraman nahian. Eta kantaeran baina nuen, abestua izatea, baino pixka fraseo tankera eukitzea, ez? Bueno, introan ere badago beste zati bat itzegina. Diskan badaude, hainbat pasarte, non nahi izan dudan pixka rapera sentitu. baino ez guzti. Bai, baina zure kantatzeko modutik pixka bat aldentzen zen, orain arte egiten ari zinenetik noraetere pixka bat aldentzen zen, naiz eta, ez? Bueno, ni horiek eta horiek. Bueno, baina oso ja, ez musika beltzaren oinarriko, claro. Edo atzeko koro hauek, edo. Bai, claro. Elemento horiek ez dira desagertzen, baina gauza berriak txertatuz. Hori da. Bueno, Lierren ere egin izan ditut, pasarte batzuko laitzeginak, errimatuak, eta bla. Eta gogoa nuen, horrelako abesti bat egiteko, ez dakit, bai, gogoa nuen. Kaxa, grabatu eta gero sortua, ez dakizu. Ez dakit. Soinu oso berezia duz, alambreen vibrazioa pila bat destakatzen duen. A ber, Txarri grabatu zituen bateria guztiak, osea, danak disko osokoak, Egia da gero, nasketa egiterakoan, abesti batzuk eskatzen ziotela bateria organikoa gehiago nabarmendu zedin, eta beste batzutan midian egindako bateria gehiago nabarmendu zedin. Eta kasu honetan, abesti honen kasua nahiko hibridoa dela esango nuke. Zaila da zakiten dez. Bai, zen nahi genuen boom bap estilo hori nabaritzea, oso kaja de ritmos tankerako ritmo bat eukizezan, baina baita ere joa zegoela nabaritzea. Baina pena bera ez egotea gaur, berako beto azalduko zizuken. Bueno, hauek dira berari galdetzeko kontua. Hori da. Baina hor bada. Eta gero, sinteak, zenba, liburutegia infinitoa bihurtu da, ez? Disko honetan, sare dut. Pila bat daude. Eta desberdinak estilo oso desberdinetakoak esan zu. 80takoak baina bueno, bapatea sartzen dira elektrikoagoak diren batzuk. Gero ez batzuk dreamiagoak direnak. Gu horretan sekulako askatasunarekin sentitu gera, ia beti, ze karo, zu pentsa iten dugu, abesti gehienak iten ditugula, bueno, nik etxean hasi, gero estudiora eraman, eta estudioan Etxarriren liburutegiekin saltxeatu. Eta Etxarri ditu liburutegi pilo bat. Orduan, ez dakagunez,
hori aurreko diskarekin eberdina esan genuen, ez dakagunez ideia handirik estilo hauen eskuliburua zein dan, ez? Basko esaten dugu, guazen bilatzea, eta aztenga soinua biratzen esan arte, hau, eta jartzen dugu. Bilertzen dut. Eta orduan, asko ez dira errepikatzen, abestitan zehar. Batzutan esaten dugu, guazen koherentzia pixka mantentzera, erabilitzen dugu, ita kasutan erabili genuen isinte hau hemen ere bai. Venga, pues venga, bai, baina koherentziaren gatik. Bai. Ez izateko hain eklektikoa eta ineroa, eta gero atzetik etorri behar duenak teklatua jotzera, ez da dinerotu ez da ere. Gero simplifikatuko dugu pixka, zuzenekoan. Baina ez da dinerotu ez da ere, ze, klaro, gero teklatu jotzaiek ere nahiko du alden gertuen ibili. Bai, klaro. Eta horrek sortzen Hortxe dabil Sara ere izerdia botatzen. Hori da, dagoena. Bueno, egale egiten, zergatik egale egiten? Bueno, hasi nintzelako, rap zati horren letra idazten, eta nola, abesteak ditu pixkat ambizioa zure buruari mozteaz, ez, espektatibak, ez, pixkat hori danaz, eta hor esaten duana, batean kontuatu nintzen hori, nik askotan amets asko ditu dala, baina amets hoien egoak mozten dituen lehenengoan ni naizela. Osa, pixkat, moralak edo askotan frenatu egiten nauelako, edo pentsatzen duelako ambiziotxu egia izatea ez dela ona, ez dakit, ditut hor gatazka mental oso jebiak, eta orduan, txantxangorria egal egiten, gelako zapaian egal egiten, iruditzen zidan oso metafora egokia. Nik momentu horretan sentitzen nuen horretarako ez egal egiten ari naiz, baino ez naiz gelatik ateratzen ari. Osea, hor nago, bueltaka, eta aterako nintzak, lehioa hor ikusten dut, baino naiz ateratzen, egal egiteakin nahikoa dakat. Eta orduan esan nuen, eske gaina naiz oso fana itoitzen da. Orduan esan nuen, jazta. Eta itaka asutan, zergatik itaka asutan? Askotan... panorama ez dakagulako oso erraz, ez? Askotan, itaka dio danean, itaka dazkenan etxea, izan daiteke zure helmuga, izan daiteke zure baitan egote hori, zutan dagoela, ez? Ez dela, gudu zelai bat dela, momentu honetan, eta deno jarraitzen degula gurpilero honetan gauzak egiten, baina ez dakagula etxea oso egoera honean itzultzeko. Hori da. Basamortuanek segitzen du, lehendabizeko single moduan etorri zen kantuak, diskontzuterako esaten. Gizu zein artista etorri zen burura, eta kasuakatuko nauzu, Bueno. Pink. Pink! Ostras! Da, bakizu zergatik? Zergatik? Tremolo dun gitarragatik. Gitarra horrek hartzen zuenean eta pixkat so what, eta horiek ekartzen dizkia pixkat dura zati horrek, Ja. Baina zen esaten zergatik, ez dakit. Ze karo ez du zer ikusirik gero. Niretzako da gehiago Florence. Florence, begira. Abesti hau. Ez dakit esaten zergatik, porque... Azken diskotik ez dut uste, ez da? Ez dut entzun azkeneko diska. Bada pixkat, ambientalago... Vale. Baina soka hauek, pop rock, estilo hau, ambiental, momentu oso ambiental zeak dituna, abesteko modua edo melodia, nola eraiki nuen, ezagin, niretzako gehiago referentzia bezala Florence hartu nuen. Begira. Baina gero ere, estribillo aldetik, baitare jo nuen disko garaiko tipo Flashdance. Baina badu era berean... aurreko diskoko soken lotura hori ere badago, inork ez du beharren justu badagoen sinte, ez da sinte berote den? Izan daiteke, bai, sokekin ez dugu gehiagin experimentatu. Badago bat ondo sonatzen duela iruditzen zaiguna, eta horretara jotzen dugu beti. Eta hor badago akaso, eta zerk, hau da oso Flashdance. Da oso Flashdance, bai ez? Bada, break hori, bada ez, zerk, hau da, bada, eramaten zaitu, horretara ezpairi gabe, eta hala ere, santituen gauzei ez aparte, sekulako hotz festa dago kantu honetan. Ez dirudiak aso lehen da biziko entzunaldia, baina jartzen baldin bazara, badaude. Abesti asko, abesti asko daude, bai. Bai. Jo, eske abesti hau egin genuen aspaldi, orduan, no? Claro, porque hau ez dut esan, baina disko hau eraiki da, petatxoka. Ahal zenuenetan. Hori da, ahal nuenetan, tal cual. Eta orduan, badaude abesti batzuk direnak atzokoak, literalki, ez literalki ez, baina, iaia, eta beste batzuk direnak, daukatena urte eta zehoze, hau da horietako bat. Karo,
mundu bira batean murgilduta ibilizaretelako tartean, mundu biran ari zineten bitartean egontzen sortzen momenturik, diot, batean Mexikon zaude, eta eraman ordenagailu horra izango zenuten pentsatzen dut. Ez da mota horretako sorkuntza izan, baina bai audio noten sortze prozesua, hori bai. Ni, karo, bira honek egin didana da denbora asko okupatu, kendu esan barrunen, baina ez dit kendu, de hecho, oparitu dit denbora, beste gauza batzuetan erabili alizateko, oso gauza beresgarrietan, baino ez nekan denbora askorik sortzeko, baina bai, lortu dut, eukidet inspirazio pila bat, eski azkenean, jendez deniarekin elkartzen, ikusten beraien nola ikusten duten musika, ze unibertso dakaten, ze nola inspiratzen diren, Ferminen abestiak berak, ez daka inungo influentziarik Ferminena diskonek, baina bai inspiratu nau sortzera. Orduan, bai adibidez estribillo errepikakorragoak egitera, hori badela Ferminen hau adibidez. Estribilloaren gakoa, ez da? Bai. Beti nire estiloan, eta ez bere estilotik ez dela hartuta, egia esan, baino bai, mantra horiek, bai, ez? Estribillo itxaskorrak pentsatuz jendeak nola nahi dudan gero gozatzea kontzertuetan, ez? Claro. Ez, eta galdetzen dut hori, hori, audio, no? Eroidein dinerako gauzak ez momentuak eta, esan. Ez, diskoaren azken aurreko abestia, ez dakit, danak entzungo ditugu gaur? Noski. Bale, itzeingo gero, baina hori sortu zitzaren pelikula bat ikusten. Eta dira behar izan nintzen salatik grabatzera. Ahotsa, bai. Ostras, puntu horretaraino, Puntu horretaraino. Sortzaileak, hori, ez duela atxeen ekartzen. Eskotan esaten da, eta argi geratzen da. Bueno, optimismora kondenaturik, esaten duzu. Hori ere bada, ez? Do yourself ekarria, ez? Claro. Bai, azkenean optimista izatea, lana dakar, Neri lan handio eskatzen dit. Batzutan esko zer erosoagoa da pesimista izatea. Kexatetak ito, ez? Bai, jazta, joize gazkinagon, eta jazta. Eta optimista izatea da, como, venga, da, hau egin behar da, eta bihar esatuko naiz goizeko 8 eta ingo eta bua izan la hostia. Eta gero ere, kondena diot, ze, askotan optimismoan txertatuta egoteak beti dakar, espektatiben nauzia beti, ez? Gero ez bada agertatzen, zuk uste ezuna agertatuko dela, hostia handia izan daitekela, ez? Orduan da pixkat beste gurpil eroetako bat nire bizitzan. Kondena bada azken finean, baina optimista izan behar da, nik uste. Aurrera egiteko, claro, eta batez ere gauzak sortzeko. Bai. Pesimismotik ere sortzen omen da, baina betikoa da, iluntasunetik sortzen da, baina iluntasuna iraganean dagoenean. Claro, eta behar dezu akulu bat aurrera egiteko, ez? Bestela, ez duzu, eske motivazio izpi bat behar da, bestela ez duzu zer egiten. Ez dago inolako zalantzarik. Bueno, bagoaz urrengo kantura bila, ze ardiak kantuan, hemen ere, sarrera, interesgarri bat topatzen dugu. Erortzeak balio behar du, baina altxatzeak bezain beste, amesteak noizbait balio behar du, esnatzeak beste. Lotik egingo utzi menpeku adenborari odola zara orain utzi ardiak salbatzeari gaur ez duzuta lotik egingo utzi menpeku adenborari odola zara orain balaba. Bueno, hasierako gitarra hauek. Ze gitarra mota dira, zen badaude. Ez dakizu? Ez dakit. Dago akustika, dago elektrika,
daude filtroak, daude, eski, klaro, ekoizpenaz nik ezakit. Baina, da, hasiako gitarra eta esatu duzu, zenba gitarrota daude? Akustiko bat entzuten da, baina elektriko entzuten da, eta bai. kontuz. Baina lehendabiziko minutuan gertatzen diren pila gauza daude. Bai? Aldaketa asko daude. Minutu Bueno. bat, karo, entzuten duzu, eta Bai. akaso ohituta gaude, ez, 15-20 segundoko zeratara, baina irutan zatituz gero, iru reel daude hor, esan nahi dut. Bueno, izan daiteke, bai. Kantuaren eraiketa ez dakit nola izango zen honena. Jo, bakizun izkodan? Itxialdiko bestea besti bat da. Hala, 2020koa. Bai, de hecho, sortua inungo pretentxori gabe, proiekturik existitzen etzanean, sortu genuen. De hecho, itxialdian sortu genitun aste baten buruan bi abesti bat zen hau, eta bestea zen Besarkan azazu, lehen diskoko azkena. Kamisetak berriz ere eginda. Eginda, hori da. Bide batez. Hori da, eskerrik asko, Iker. Bai, bi abesti horiek sortu ziren, eta bele sortu nuenean, ez nion lekurik ikusten abesti honi. Ados. Zezan oso iluna, oso dantzagarria, oso, ez da tekno, baino, badaka zerbait iluna, hola elektronikoa, hau ez da bele. Baina bele bi, bele 2.0 disko honetan, ez? Bai ikusten nion lekua, eta orduan... Eta oso dantzagarria da. Bai, horregatik. Eskatzen dugu. Bai, da pixka retro, baina badu zerbait. Hasiera da oso Justin Timberlake. Justin Timberlake. Bai. Bueno, bai. Sarrera, 80. marka bukaera, hor NSYNC, Justin... Gitarra akustiko horren, erditxoruz bat, baina ez dakit txoruz bota duen. Baina erditxoruz bat, Nik horrez ezin dizut. Brillante hori, ez? Brillo hori. Baina gitarra jotzeko modu benz. Bai, da bastante pop, 80. markako pop kutsu hori hartzen diot nik. Aranbiarekin pixkatu. Gero, bukeran, arpegiator bada? Hortik entzuten dena? Bai. Arpegiadore desente daude diskoan ere, bai. Hori da beste puntu bat. Bueno, aurreko diskoan zeru irabazin bazego, baina hemen gehiago potentziatu dugu horretan. Bai. Bada elementu bat, engantzatzen, ez niri bentsat, probatzen hasten zarenean, engantzatzen duen gauzetako bat, bada, soinua topatzen dizio. Begira. Ni, etxarri fanagoa da arpegiadorena, ni baino. Bai, bere ideia izan dira, txertatzea eta egia esate baizut, irabazi dute abestiek hoiekin, baina ni a priori ez naiz izan, eta hori oso 80eroa naizela, baina beste gauza batzuekin naiz gehiago, ez? Funkarekin, haizeekin, sokak, ni naiz oso soka zalea, eta kasu honetan pixkakendu ditugu. Baina, bai. Bueno, izarrek ez dute entzuten. Zentzu bikoitza du? Ez. Badez galdetu behar nuen. Ikusitan ondik ez etorren diskoa, Ja, bai. Ez da inori kritika. Da, izarrek, pues hori, azkenan desioak oso zaila direla betetzen, eta ez dagoela bakarrik zure esku, betetzea edo ez, gutxiago musikan. Bai. Horregatik, ez? Justizia pixka bat ikusten esaten, bueno, akaso hortik ere zerbait dago. Ostras, ez nire da pentsatu zitekenik, baina bai. Ikusitan do it yourselfetik entostela. Claro, naiz asko jotzen. Lasai, izar batzuk do it yourselfen ere ibiltzen dira, ez dira asko. Bai, Baina batzuk ere badira, baina bueno. Hala ere, bala batek balioko balu nire irian bizitzeak beste. Hemen ez dakit baute da, zuzena, zu Donostiarra zarelako. Bai, klaro. Mezu zuzena, ez da? Bala bat zuzenean. Karo, bai, pues eske, bai. Bueno, ideia hau dator, esango nuke residente edo Calle 13, bueno, esango nuke Calle 13, La Bala izeneko abestian, esaten du, balen prezioa igoko bazenute pilo bat, pues igual, gerra batzuk elirateke horren errex gauzatuko, ez? Eta aldiz beste gauza batzuen prezioa igozen ez, jetxi zen ezakete baita ere, ez? Eta horrela, ez? Gerrak amaitu. Eta hori, pues hor, txertatu dut pixkan nire irian bizitzearen kontua dala, como, ostras, eskin posiblea da. Lehentasuna izango omen da alkate berriak esan duen ez berarentzat. Bueno, ikusi behar. Ez dakit. Ez naiz fio. Ez naiz. Bestiak tatu aiak dira. Diote hemen harimonik ez dagoela. Diote askatzeak lotxatzen gaituela. Baina ni galdi nahi gaituzte
beste mitoietan. Ennaiz fio, ennaiz. Ez da mehatxo handiagorik bat ere harentzat, herrio xabat bertan baino. Bueno, entzungo ditugu gero atzetik gauzak ere entzungo dira, baina hasieran introan ahotsak. Hori, bada nola baitere, hori, ez, garai hartako marka bat, ez? Bai. Horietako marka horietako bat, ez? Bai, eta harmonaizarekin, eta, Bueno. efekto oso 80garren hamarkadako egin baita ere. Bueno, gaur egun ere oso modan daude, harmonaizarra konkretuki oso modan dago. Bueltan etorri den gauzetako bat. Bai. Gero basua filtratuta azten da, Bai, apurtu egiten da gero, da, distor puntu bat badu, bai, berriz ere kaxaren hotsa oso berezia da. bai. Nik kariño berezia diot abesti honi. Osea, nik esango nuke jo kompositiboki igual arroen honetaz nagola. Egia esate baizut, Ez da igual favoritona, Osea, baino bai, ke guai, hau atera zaigula, tio. Osea, zerbait, Euskal Herrian, nik ez dut entzun olako zerbait, ez dakit, nahiko arro nagoa abesti honekin. Harmonizazio bereziak ditu. Bai, derrepende pasatzen da super ilunetik, super argitxura pre-estribilloan, eta gero derrepende estribilloa da super pom, pom, pom. Eta gero dago esplosioa, ez? Bezakit, nago bastante pozik abesti honekin, bai. Eta normalan ez ditu gauza hauek esaten, nire buruari buruz. Ba, ondo dago esatea zuk ere. Bai, hori ere ikasi behar da. Gainera, urrengo kantu bat horren inguruan ere hitz egiten duzu. Claro. Urrengo kantua justu. Baina aurretik horreitezu, zuzara? Esango nuke, baietz. Bai. Zer badago, hau txarrekin. Hori da, bai. Gainarekin egindako. Hori da. Bai. Gauza horiek, bai, eta diskoan zer besteren bat ere badago, baina, bai. Tartekala oso gauza puntualak edo, txaskidoak, fiskitinak ere. Bai, gusten zaizkit horrelako gauzak. Bai. Eta zatiago. Ika nire nabizututa, batzuta mundu honek bitxuarekin buka, baina drama dantzarekin usatzen ez du nazen azpia. Horratzekoan, atzete duen soinu harmonizazio ere oso kuriosoa da. Ez dakit nola egin da, baina pixkat badira disonante puntu bat baduten. Bai, badu, bai da momentu bat oso beraka doana, ez? Elurbola bat bezala da beraka. Baina horreneko izpena ere txarriren kontu, ez dakit. Hor, jarri ezun pasarte horretan bai dago la kritika nahiko implizitu bat Euskal Herriko industriari orokorrean, eta bakoitzak nola erabakitzen duen horren bakarti egotea, edo bere burbujan, edo ez apoiatzea beste artistak, ez dantzatzea besteen dantzak. Hori, ez bazara gai beste artisten abestiak zurea bezala dantzatzeko, naiz fio. Hori oso nahi iruditzen zain. Bai, osea, azkenen, eta asko egiten dugu nahi gabe, ez? Ez dakit, aliantzak sortzen dira gainea pixkat, ezkontza kontzentratuak balira bezala, eta ez benetako adiskidetasunen fruitu, ez? Artisten munduan, ez dakit, iruditzen zait, zintzotasun puntu bat falta dela. Orokorren. Bai. Bueno, pixkat, hortaz hitz egin aurretik, baldin duan mitoari buruz galdetzena, ze hor esaten duzu mitoren bat, ez? Kantuaren hasieran, bai. Zein mitoz ariota zinen galdetzen nuen nire buruarik. Bai, Euskal Herrian hotzak gerala, ez degula dantzatzen, ez zaigula gustatzen mugitzea, bai, azkenean mundu guztiak esaten du hori, ez? Ni nago pixkan nazkatuta horrekin, ez? Kesi ez dugu ligatzen, kesi ez dugu dantzatzen, kesi ez dakize. Batzutan, kontzertutara zoaz, eta ikusten da, ez, pixkate Euskal Ua ditzen zaiona, ez? Hori, bale, egia da, baina igual Galizira zoaz eta ere horrela da. Igual Parisera zoaz eta horrela da ere, bai, ez dakit. Nik uste diala mito batzuk, ondo etorri zaizkigunak noizbait ez dakit auskalo zertako, gure ostasun hori aldarrikatzeko, baina inaundi batean ez da horrela, eta hori ikusten da, gaur egun hemen oso ondo funtzionatzen duten artisten kontzertutara zoaz, eta eromen bat dia, eta nahi, kriston poza emateit hori ikusteak, tio. Eta esaten, ke guai, ez?
hau sortzea talde batek, ez? Bueno, zer esanik ez Fermin Muguruzaren kontzertutan, osea, nik hori bizi izan dut, eta da pasada bat, baino utzita baita ere Fermin Muguruza, dela, artista super kontsagratu bat, ez? Artista berri batzukin ere, Zazmerina Grisera, eta dago jendea erotuta, jo que se, Nakarren kontzertutan ere bai jendea jartzen zen superero, Rukularen kontzertu bat da festa bat, tio, eta ez dakit, egia, osea, ez da egia, ez? Hotzak gerala. Zerk berotzen gaituen, ez? Claro, asmatu behar dezu, gurekin. Bueno, hor, entzuten da, olako, kantatzen duzu. Bai? Ladies Night da. Bai, apaiker. Ladies Night ari da besten, edo, karo, jazalantza egin dut, lehen utx egin dudalako, hortaz, Ladies Night. Zergatik Ladies Night? Ba, aparte, dantza egitea emakumen gaua aldarrikatzea. Bai, hori da. Ez dauka beste sakontasunik, eta besti horretan sampler bezala superondo gelitzen zela uste nulako. Begita. Nahi, evokatzen, osea, de repente, zati horretan, gonna step on ladies night, stepping on ladies night, osea, de repente, como, eske pegatzen du, erritmikak, tempoak, bai. Bueno, azken bi kantuen aurretik, pixka bat fanzinea. Zer lan hartu duzun hor? Bai, do it yourself gehiago. Nik onartu behar dizut, zati bat ez du dara irakurri, naita. Ez to bade. Nik hori ez dut irakurri naita. Vale. Claro, bestela tip asko emango zen izkidan. Sondo, ez zu tramparik egin, ez uno. Hortaran indoan. Ikusi dut, ez to bade zati hori adibidez, pixka bat zer da, nola baitere, itzulpena egiteko modua, ze ingelesezko euskaraz jarri duzu. Claro, bai. Itzulpenak dira nola baitere, baina... Berez, hori da. Ez egon leku asko... Bueno, a ver, fanzina esan behar da, dana eskuz egin dudala. Hori da, kolaxak, letrak imprimatuta eta letrak idatzita, nik neuk pintatuta zehozetxo. Bueno, eta... badaude gauzak. Bueno, gauzatxoak, baina, bueno. Eta bai, gogoan nuen zerbait super pertsonala egiteko. Eske nahi nuen diskonek eskatzen zian, unibertso bisuala, ez dugu itzagin unibertso bisualaz, baina unibertso bisuala landudet pila bat. Osea, nahi nuen dena performatiboki eta visualki superkoherentea izatea hasieratik bukaeraino. Eta hasiera dio dana ez da lehenengo abestia da, bideo promo batean unetik. Osea, esan nahi dut. Eta gainera aurreko diskoko elementu batzuk eragertu dira. Gero aipatuko ditugunak, bideoklip ezazu egin, baina hemen dituta. Osea, hor da den argazkiak atean ditun otsaila bukaeran. Pentsa. Eta bideo promoa egin genuen ekainan. Osea, dana dago, como superpentsatua, eta nahi nuen muturrez zerura izatea unibertso bat, ez izate bakarrik disko bat. Honek ez du esan nahi kontzeptu bat duenik, porque ez daka kontzeptua arrazional bat. Nik, bueno, orain prentxarako eta ari naiz promorria prestatu deu, eta zer buruz da diskoa? Pues, ez dakin, niretzako da, 80. hamarkadako gauero bat, eta horren bukaera dela melankolia absolutua, ez? Zara pixkat hori. Muturrez zerura bere ere kontzeptu bezala, ez dakit zer esan nahi zen zehazki, baina... Bueno, hola labur esan da nola bait, erortzen naizen bakoitzean erabaki dela altxatzea direktamente. Bai, askotan regodeatzen naiz, zaurgarritasun horretan, zori gaizto horretan, eta askotan erori naizela, eta musikari guztien bat aldiz erortzen geran, eta beti amildegi hartzean, eta bla, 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 guztien zaigu biktimismo hori. Baina, bai, nik erabaki dut puntu batetik aurrera, saiatzea bintzat, edo zein erorketa altxatze bat bihurtzen, ez? Horregatik, muturrez zerura, saia. Eta mezu, ez? Axola duten hogarrentzako tartea, Free Palestine, Stop Genocide, Boycott Israel. Bai, hori da, fanzinea. Alegia, fanzinearen baitan, nola baitere. Osondo, disko bat egin dut, txika, ez duzu mundua salbatuko, relax. Hori da. Eta erdian, gauza importantea, zuretzako dela, osondo, ni disko bat egin dut, baina hemen dago importatuena. Hori da. Fanzin bat egiterako orduan, argi nuen, erdiko, gainera dira erdiko bi horrialdeak, de hecho, dala fanzina hartzen dezunean, direktamente irekitzen zaizu lehen bizi erditik. Grapa hor dagoelako eta tak irekitzen delako. Hori estrategikoki pentsatu En fin. Eta hori, bai, gogoan nuen. Ze disko honek badauka baita ere pixkat astuntasun edo gure ganako importantzia hori gainetik kentzeko gogoa, ez? Hasieratik. Txika, osea, lasai, ez duzula bizitza inori salbatuko. Osea, gian momentu txoren bat alaituko diozu norbaiti, baina ez zure bizitza aldatzen ari, ez inorena, orduan. Ez da horren garrantzitsua.
garrantzitsua hori da. Garrantzitsua hori da. Bueno, musikari palestinarekin baitan bazaudezu ere. Bai. Ikusi dugu gainera orain aurpegiak agertzen hasi direla azken orduetan aurpegiak agertzen hasi dira. Hau da, ja, esplizituki, baten batek espaldin bazekin nortzuk zineten, bueno, hortzaudetela. Ez da erabaki erreza a priori, ze, klaro, boikota egitea oso ondo dago, baina, bueno, guazen beste hainbat gauza ere zalantzan jartzera, ez? Claro. Ez soilik hori, baina zuek apustu bat egin duzu, eta apustua ez da erreza. Ez da erresa, eta niri etzai kostatu gau batetik egunerako tarte hori. Osa, ni naiz udara guztia. Hontan pentsatzen, iaia burua erretzeraino, osa, eske mundu, osa, ez banun hitz egiten, aurkitzen un lehenbiziko, osa, artista guztikin, osa, egoten nintzen edozen egin, ziru hitzen hau, eta ideiak hartzen hemendik handik, eta eta ikusten nun, bueno, dagola nahiko zatiketa handia, ez batzuek ez dute beharrezko ikusten boikota, beste batzuok bai ikusten dugu, bai, zatiketa handia dago, ez dago bat ere argi. Osa, ez da unisonoan hartudan erabaki bat. Bakoitza bere gauzak egiten ari da, bakoitza bere erara egiten ari da, eta ikusten ari naiz gauza desberdin asko gertatzen ari direla gainera. Bai, eta nik gero banekan beste, ez buruan movida hori de, pues, ez dala Spotify bakarrik, eta gehiago daudela, eta orduan Spotify tikenduko ba naiz, pues ja, hartuta kendu denetik, ja, baina esko orduan nire musikan orkentzungo du, eta bueno, adazken erabaki nuen azan, existitzen bada mugimendu bat, jada artikulatua Spotifyren aurka, guazen lehenbizi borrokak antolatuta egitera, ez? Eta ordenean. Elkarrekin, eta borrokak hautatu behar dira, ez? Guazen hau egitera, lehenbizi. Hau ja, eskiske batzuk badaude ja karroan. Banoan ere karroan sartzera. Eta aurrerago ikusiko dugu, bale, tartean Apple Musicen jarraituko dulan ere musikak? Bai. Baina, pues ya está. Ez da bakarra, ez? Ze, karo, oso zaila da. Ez, eta ikertzen hasten bagara, beti bilatuko dugu bainaren bat. Eta bideoklipak YouTubeen jarraituko dute, eta Instagramen jarraituko dut publikatzen, eta, de hecho, esken neri momentu honetan Instagram kentzen didate, eta ez dakit... Krisi handia sortuko zen, orokorra. Instagram edo TikTok, ez zure kasuan, TikTok ez, baina... Baina Instagram da nere kanal, oza, ni jenderekin komunikatzeko kanala Instagrama da. Bai. Bueno, bilatuko genituzke beste modu. Beti altxa daiteke errautxetatik, baino, bueno... Bai, ulertzen dut. Ez, nik hor gainera, kezka nagusia askorekin izan dudana da. Eta galdetzen ibilin izena, bai, eta Instagramek, metak, ez? Eta TikTokek beren liburutegiak zeintzuk dituzte liburutegi musikalak. Claro, nire kezka handiena, esan da, Spotifytik kentzen baldin baduzu, kendu duzu, baina horietan badago liburutegirik, ze gaur egun promozio tresna garrantzitsuagoak dira, kasik horiek, gero... Bilatzen da musika, hori ere. Baina bai, ostras, da horregatik esaten nuen ez da erabaki. Bueno, jendeari askotan oso eskutik eraman bertzaio, Nahi ez dakiz zenba pertsona galetu diaten hainbat bideo egin ostean eta musikaria palestinarekin bideo nere gertu ostean, aber nere musika ez dago Spotify, aber non? Jo nahi zentzutera, eta ez dakien nun, eta ez dago, eta ni eske esan dut, baina bueno, eta nun entzongo zaitut, ez dakitzema plataforma dituzu, osea, pilo bat, egia esan, hau agian jendeak ez dakiz, Spotify ondo enkargatu da, jakinarazteaz edo pentsarazteaz, plataforma bakarra dela munduan, baina ez, plataforma pila bat daude, Apple Music, Deezer, Qobuz, SoundCloud, Bandcamp, pilo bat. Bai, eta gehienetan bazaudete. Bai. Denetan denak ez, baina gehienetan bazaudete. Bueno, akulua, entzongo dugu, eta gero, zati bat bintzat, eta gero gainera bideoklipa zitzen, bardugu horrenek ere hori zintzili daukagulako. Balada, luzea konposatzen Zintzo izatea, ustela erakustea Soilik zela usten unen Arrituko, bazaitu ere Nita zarro, egoterare Iritxirene Akulua, nigatu nuen Eta orain, azala, titla Bueno, azken single moduan agertu den kantua, bueno, nik esan dizut. Introak anime, pelikula, anime?
Ez gainera, telesaila, ez pelikula. Vale. Hau da, intro bat gogoratzen zidan. Eski ez dut anime asko ikusi, egia esate baizut. Ni anime telebistan jartzen zutena 80 markadan, Nik ez da dragoi bola. Ados. Orduan ulertzen du zergatik referentzialtasuna ez duzun, bueno, nire bera ez duzun. Beste da, nirea ez duela kasi izango 80 markatan telesailak ikusten ditut beste batek izango, ez izan esaten izango. Baina, zuk esan jazu, thriller. Bai. Claro, eta orain bideoklipek ikuseta zentzu hartzen du guztiak, ez? Bai, bideokliparen bukaeran saiatzen naiz egiten thrillerreko dantzaren antzeko zehoze. Pixka gogorarazteko. Bueno, mamuak eta pixkat ikuspegi ilun Halloweenero hori erabiltzearen asuntua letratik dator, ez? Azkenean nire mamuak erail ditut, eta, bueno... Osa, berez da oso abesti positiboa, ez? Da... nire mamuak hil ditut eta sentitzen naiz super ondo nire buruarekin. Zure lana zarro. Nire lana zarro, hori da. Baina, literalki altzen badezu, pues zure mamuak erail eta hola, bai, hartu zian oso kutsu, bai, alnuela egin bideoklip bat, pues thrillerren hildotik edo olako zerbait dala beldurra baino komikoa, ez? Beldur komikoa. Pixkat iteltxuz. Mamu memeak jarri dundik. Mamu memeak. Pixkat agertzen direnean, zure atzetik agertzen direnean, pixkat komikoa. Claro, komikoa izateko asmoa daka. Bai abestia da oso jolastekoa, ez? Eta letrak ere bai, eta bideoklipa orduan ere nahi nuen alakoa izatea. Eta bideokliparen hasieran agertzen dena da kuadro baten irudikapena, Artemisia Gentileskik egindako kuadro bat, 1600 da pikoan, 1620 ustet, eta da Judith Holofernes dekapitatzen. Bueno, da berez pasarte bibliko bat. Baina, bueno, kuadro horrek eukizuen garrantzia handia, ze tipak ez zuen egin pasarte bibliko bat kontatu nahi zuelako, baizik eta bera biolatu izan zelako, eta ari zen pixka representatzen bera bortxatu zuen ura hiltzen ari zala. Bigarren aldiz bortxatu izan dakoaren paperan jarri eta hiltzen. Bai, hori lehen ere egintzen nuen. Bai, ematen du pixkat obsesio daukadala, edo nik zorionez ez dut bizinik hori. Baina, bueno, bai da pixka bigarren... Egingo zenukena, ez nola bitene. Gero nik uste egiaren orduan enukela hori egingo. Ze oso zentzuduna naiz. Baina, bueno, gogoa ematen du ez, batzutan. Normala denez, bai, bortxatzailea hiltzarena. Nik uste dut sentimendu unibertsal bat beharko lukela izan. Baina, bueno, noren aurrean beldurrik ez ala ere? Diozu, beldurrik ez, baina noren aurrean? Bueno, honek gauza konkretu badaka, atzean ez dudana esango. Baina, bueno, boterearen aurrean. Azken finean, da botereari beldurrik ez, askotan botereak boterearen abusua egiten du, eta bueno, nik uste jende asko sentitzen garela batzutan gaizki tratatuak boterea duen figuraren batengandik, eta beldurra handia diogula aurre egiteko, eta bere aurrean aldarrikatzeko arro gaudela, ez gaituela ondoratuko, ez? Zuretzako kantu honek eta Sefinik badute giroan antzekotasunik? Bai. Ados. Asko. Handia. Ados. Bueno, hemen metrika eta ritmikaren lana. Badago hor, egiten dituzu hainbat gauza, hitzak neurtu behar izango zen dituela pentsatzen dut. Bai. Erritmoa sartzeko. Bai. Zefinen agian gehiago azkarragoa delako, ez? Eta zango dizu, banik. Hori, letra sortzerakoan baino, kostatu zitzaidan grabatzea eta ulergarri izatea, afinatzen nuen bitartean, eta danak tempoan ondo zegoen bitartean. Zaila erronka izan da. Claro. Bai. Eta biek unibertsio bera partekatzote bai. Eta hemen badakiteko zatian jaitsiero hori. Badakit. Hor jaitsiero horiek eta badira. Hor gainera, azken sinte bat ere agertzen da hortik. Desberdina, eta, bueno, badira... Bai, bukaeran inkorporatzen dira haizeak, ere bai, metalak, abestia osoan ez direnak egon, eta bueno, gauza. Bideoklipa ez aipatuz, bueno, akulioa Alain Martinez egin du. Bai, crack. Kolorean, Bai, ez da. Kolorean niretzako da, esatuzu, este cinematografiko geratu den kolorean. Bai. Claro, eta hori nik pantaileriko nahinean nuela ikusiko. Zane dut, horrek ere eragiten du, ze paneletan ikusten duzur guztiak. Baina badira hainbat gauza, hor katea ikusten da, katea aurreko diskotik dator, adibidez.
Baina Basamortuko bideoklipearekin ere, Basamortua zuek egindako bideoklipetxean egindako Do It Yourself egindako bideoklipa. Total. Hor galdera bat, dutxan agertzen zaren, bainontzean agertzen zaren foko bat dago edo argi naturala da? Foko bat da. Osa, Ados. de hecho da linterna bat. Ados. Bai. Zalantza izpidatu hor sortez ben. Gero limoia begira botatzen, bueno, hori erokeria bat iruditzen zen, deza begiak itxi Ez sartuko horre zen. beste pikatzen. Keba. Fuerte itxi ditun. Baina badira, elementu batzuk, niretzako errepikatu egin direnak, eta esan duzu unibertso landu bat, ez, badagoela. Batean, agertzen zara negar estiloko malko more batzuekin, Hori da, glitter desenterekin, hori da. eta bigarrengoan, begi inguretan odola agertzen da. Bai, basamortuanen? Ez, Bestean, bai, claro. bietan begiak zikinduta dituzu. Bai, hori da. Hori Bueno. propio dago egin da. Bai, negarraren errepresentazioa pixkat. Bai. Kolore Baina batean esan edo behar bestean. dizut, hori da. Baina esan behar dizut era berean, intentzioa bazen ere, akuilurako bukaerarako sortu zitzaidan makillajea izan zala zipristin bat, Osea, horrela gelitu zen, benetan nire hori zitzaidan. Ados. Izan Bai, zen, zipri- txak, bai. perfecto. Eta gero, jantzia, Bai, baserritar edo campesina, ez dakit. Bai. Bietan badago, batean laranjekin zauden Bai, irudian, eta bestean, ez, pixkat epokako baserritar Bai. horren representazioa. Mhm. Ni bi gauza horiek ikusi ditut, eta esaten nuen, ui, kurioso egin zait. Bai, bueno, saiatu naiz nolabait, zaila zen, ze bat azan, alainek, ekipo, naizta txikia izan, baina ekipo batekin grabatutako bideoklip bat, beste korte bat duena, Bai. beste faktura bat, beste kolore bat. Ez da, bestea etxean egina, baina bai, esan bezala nik unibertso hau aspalitik neukan pentsatua, eta lana dagoela atzean, ez? Eta kohesiola minimo bat, orduan, pozten hau. Eta gutxirekin asko. Bai, saiatu. Hori da beste gauzatako bat, gutxirekin asko. Gutxirekin asko, bai, hori ere saiatu gera, bai. Naiz eta batean, ez, profesional bat egon atzetik. Ez? Hori da, Eta beste, bai. baina gutxirekin asko hor badago. Bueno, hitz egin dugu horre guztiaz, edizio fisikoa, noizko, nola, zer... Bai, edizio fisikoa, atzo Tabakalerara etorri zenak erosial izan zuen CDA fanzinarekin, oda, fanzina da CDA eramango duen edukia, bai? Osea, CDA dijoa fanzinarekin. Eta gero viniloa. Viniloa, bai CDA, bai viniloa, gongo dira Durangoko azokan. Salgai, imaginatzen dut. egongo zara. Bai, hori da. Inork nahi badu enkargatu baitare Instagram edo mailez, kontaktatzea eta bidaliko diet. Bidalketa gastuak beraien esku, baina bai, hori da. Ez da dendetan egongo, printzipioz nere kabuz salduko ditut. Ados, eta zeran, bideo guztian esan duzu bezala, iratxe etxean dira, Bai. hor bada pertsona garrantzitsua. Hori da, esan bezala, unibertso bisuala hasieratik landu nahi izan dudanez, hainbat argazki sesio egin ditut berarekin, eta beti kontzeptu beraren bueltan, kristal apurtuak, odola, soineko moreare eraman dut Ferminekin biran, eta horregatik atean izkion argazkiak, besken, hago obsesionatu da, baina, hola da, frikaza bat naiz. Bueno, eta iratxe izan da, eske, bai, hasieran off the record esan dizu, baina eske ez da argazkilaria bakarrik izan, eske izan da diskoaren alma materretako bat, ez etxarri bezain beste, etxarri izan da, belerek ditu bizutabe, etxarrita ni, baino, hirugarren bat egongo balitz hori iratxe izan da, disko honetan, zeske hasieratik egon da hor, fanzina egiteko ere lehenbiziko arratsaldea berarekin gelditu nintzen da, berak moztu zizkian argazkiak, berak, osea, azkenen fanzina nik diseinatu dut, baina bera egon da laguntzen, igual pixkat coach moduan edo apoio moral moduan bitulide, zuk egin eta pixkat, zeni naiz oso gauzak gehiegi pentsatu behar ditut egin aurretik. Eta fanzina, edo normalean kolaxa, da oso akto efimero, osea, zuk egiten dezu ta hola gehatzen da betiko, baino momentuan okurtu zaizulako pegatzea bi argazkita ja. Claro. Eta hon beak eman zian pixkat impultso hori, ez? Bengalide, egin. Osea, egin badezu zergatik egin dezu horrela. Osea, zergatik juntatu dituzu bi argazki zati hauek. Osea, zentzure batukiko du fijo. Eta ez da gaizki egongo. Zure impultsoari jarraitu. Ze zuri atera zaizu. Así que hori, bai. Bueno, eta azken kantua, Empty Water, ingelesez. Bai. Teklatutxo batzuk entzuten dira, baina Bai. country estiloko kantu bat. Bastante folky, bai. Nori zuzendua da? Bueno, abestia nahiko orokorra da berez eriotzaren inguruan hitz egiten du,
eriotza pixkat alderatuta, urkorrontekin, ez? Pixkat askotan abiltzen da, ez? Lurra zerua eta hola oso kristaua. Ni gehiago egin dut, pues, bai, hiltzen direnak itxasertz batetik bestera igaroko balira bestera, edo ibai baten ertzetik bestera, ez? Piskat greziar mitologiatik datorrena ere, bai, gero kontatu nintzen, bai. Baina, bueno, ideia etorri zan, Painting Water etorri zan, hau izan azkena sortu dana bestia, abuztu amaieran sortu zen. Osa, eske, izan da, sortu eta sartu diskoan. Atezitzaren bideo bat, pintore batena, izan omen zala, oberena, ura margotzen. Eta ura margotzea oso zaila dela. Eta ingles esan bideo, eta horren Painting Water, no seketa esan, ze hitz ebokatzaile, gauza ebokatzailea ez, ura margotzea. Eta horren hasi nintzen hortik tiraka idazten, da kontuatzerako ari nintzen nire amatxirentzako abesti bat idazten. Duela ia 3 urte hiltzan da, nire amatxi. Eta, bueno, asko botatzen duela faltan, ez? Eta askotan berakin gogoratzen naizela, orduan. Bueno, esango nuke berari eskainetako abestia dela, baina berez da galdu degun edo zein eskaini diek zaiok eguna abesti bat. Bueno, ez dakit, ekora bota egingo dizut dugu, Bai. Unibertsoa, ez dakit unibertsoaren batean kokatzen duzun kantua, baina bai Beyoncéren azken diskoa. Wow. Egon daiteke kanturen bat hortik. Ba, baitu. Taylor Swift. Jo, batez. Eta Dolly Parton bera ere kontu zen. Bakizu ze? Bota. Fleetwood Mac, begira. Baita ere. Deskubrituet aurten. Deskubrituet aurten. Dokumental bat ikusi duzu eta guztia pentsatzen dut, ez duzu ikusi? Ez. Horenik ez duzu hori guztia... Ke ba. Oso lan handia duzula hor. Podcast bat entzuten ari nintzen, eta podcast bateko esatariak aipatuzun Fleetwood Mac, eta letrak ziela pasote bat, eta 70. Hamarkadako popa, eta folka, eta zakizet, hasi nintzen entzuten, desan, nola ez dut nikoan, hau, orain arte deskubrituta, igual da aurten gehien entzun dudan taldea. Fleetwood Mac. Eta, pues, nahi gabe eta zitzaren olako zerbait, bidali nion txarriri, eta... Sin más, esan nion, pitu aurrera gorako, eta zeta aurrera gorako ez, hau diskora dejoa. Eta ni baina ez daka zer ikusirik diskaren gainontzekoarekin, baina zero patatero. Bonus track. Eta hori, esan zian, jo, bonus track bezala, baina zerbait lidez oso berezia iruditzen zait. Así que hortxe, sartu genuen, eta pozik. Bueno, karo, hau zuzeneko ez dakit ere mango duzen. Tarteka, okasioak baimentzen dunean, zegiala zaila dela integratzea, nahi badegu batez ere gure kontzertuak pixka festa giroan edo egin, ez? Baina, bueno, sartuko dugu. Hasi zarete mugitzen hori guztia? Errotari martxan dago? Bai, igual esan ditzaket, ez, hemen kontzertuak? Ze, bai, berez publikatuta egongo di. Denboran saltoak lagunok. Vale, orduan, abenduak 8an ahotsenean egongo gera. Begira. Abenduak 8, bai, astelena da jaieguna, baino azokako azken eguna eguerdian. Eguerdiz. Bai. Abenduak 17an, asteazken ez, baino izango da oso festa emotibo bat, zer da Inigo Muguruzaren omenezko festa, eta hor joko dugu baita ere, bele gisa, Hondarribin itxasetxean. Gero, urtarrilako 22 Bilbo kafeantzoki kutxa beltza, urtarrilako 30 Gasteiz Izaskun Arrue kulture etxea. Gunea. Eta Otsailak 6 Legorretako kafeantzokian, herriantzokian, eta Otsailak 13 Donosti da badaba. Bueno. Así que hoiek dira 6 kontzertu oraingoz. Oraingoz. Da bestela torko dira. Hori da, torko dira, seguro. Painting Water kantuarek entzeko ditugu entzulak lida. Mila esker, gurekin izatearen. Eta, zuri, mila esker. Bideon. Bai, eskerrik asko. Silk and smooth, dreaming faster when night is due. There are 2 things that I cannot do, 'cause they're as hard as forgetting you. Just like the waves, you're slipping through my fingers. They carry your weight to a different shore. You say that you'd wait like the seaweeds for the river. Now you're waving from the other side, but you're not you anymore.
away like the sea waits for the river. You're waving from the other side, but you're not you, but you're not you, but you're not you anymore. You don't know if it's green, gray or blue. Seemed impossible, but what a fool. It's not as hard as forgetting you. It's not as hard as forgetting you.